Ostegunero, ordu honetan, ekialde hurbileko gure begiekin hitz egin ohi dugu, baina gaur, ez dugu teknologiarik erabiliko, ze gaur aurrez aurre daukagu. Mikel Aiestaran, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Plazera handia, ez? Bertan egotea. Gezurra dirudi, ez? Normalean retardoa egoten da momentu honetan. Hemendik 3.000-4.000 kilometrora eta gaur bertan, ez? Etxean, oso gustura. Aurreko astean iragarri zenuen, eta hemen zaude, aurrez aurre, Historias de Gaza liburu aurkezten, Mikel. Nola aurkezten zara? Aurkezpen erronda honetan? Oso pozik, ez? Azkenean beste formato bat da, laugarren liburua da, ez da lehen liburua, baina sensazio bera da, ez? Horrelako, ezakit beti intimidadetik idazten duzu, niri behintzak gustatzen zait idaztea bakarrik nagoenean, konzentrautan, ere etxean, eta gero liburu hori irtetzen denean, ez dakizu nolakoa izango den erantzuna, ez? Beti daukazu zalantza hori, eta, benetan azken ordu hauetan jaso dudan erantzuna ikaragarria izan da, ez? Interesa dago, Gaza benetan gai interesgarria dela iruditzen zait eta jendeari importatzen zaiola, eta horregatik oso pozik, ez? Donostian bizitakoa ikaragarria izan da, bintzat. Gaza, zer da Gaza zuretzat, Mikel? Nere kazetari bezala oso toki simbolikoa izan da, blokeopean dagoen beste gunerik ez dudalako ezagutzen ekialde hurbilean. Beraz, hasieratik bertan sartzea bakarrik eta lanean hastea erronka handia zen, ez? Lehen egunetik. Baina gero poliki bihurtu da familia kontu bat, ez? Gauza bat eta bestegatik, Gaza barneratu egin delako gure etxean, lagun asko egin ditugulako baita Gazan, eta nire emaztea lanean egon dalako Gazan, nire alaba jaio zen sueten egun batean, bere urte betetzea ere sueten batean izan delako, ez dakit, horrelako kasualidade asko izan dira, azken 20 urte hauetan, nire lehen bidaia egin nuenetik, eta horregatik oso barruan dugu Gaza etxean. Liburua orduan hasi zen, duela 20 urte hasi zinen nolabait liburua prestatzen? Bai. Bueno, prestatu ez, orduan ez duen espero, ez? Orduan ez duen libururik idazten, ez? Egia esateko. Orduan beste fase batean nengoen, baina bai, ez? Liburuan aipatzen dut, ez? Nire lehen bidaia 2004an izan zela, bidai motza gainera, baina hortik aurrera dozenak aldiz, ez? Izan naiz Gazan, eta orain tokatu zait kronika guzti horien, kronika handi bat egitea, eta hemen dago, ez? Emaitza. Hori pentsatzen nuen, ez dakit, 2 kuaderno ezberdin dituzun, edo 8.000 kuaderno ezberdin, batean zoazana apuntatzen bera, hau eguneko kronikan joango da, eta hau libururako joango da. Bai, hori esatea oso, ez dakit, oso cool da, ez? Oso dotore da, 2 kuadernokin. Askotan oain, kasu askotan, notak hartzen ditut telefonoan, zuzenean. Baina zuzenean. Baina bestela bai. Kuaderno ez baldin bada fisikoa, beti kuaderno mentala hortxe dago, ez? Eta Oriente Medio Oriente Roto idatzi nuenetik, beti dut liburuaren txipa buruan. Beste formato bat da, lasaiago sentitzen naizelako, ez? Eguneroko azken orduko albisteak baino askoz lasaiago delako formato hori, lehen pertsona erabiltzeko askatasuna dudalako, eta azkenean gauzak ondo azaltzeko, iruditzen zait oso terapia ona, ez? Niretzat. Eta alde hortatik bai, beti txip bikoitza horrekin ibiltzen naiz munduan. Pentsatzen, horrelako kasuetan, bai, eguneroko albisteak kurritu behar ditut, baina beste aldetik ere beti pentsatzen, nolabait epe luzeko kronika ere bai egiteko materiala behar dudala, ez? Eta horretarako behar dira, sensazioak, ez dakit, 2 begiekin begiratu baino 4 begi behar dira, ez? Mundua ondo ikusteko. Eta kontatzeko kontaktuak behar dira. Claro. Liburua egongo litzateke kaiedik gabe? Ez, horregatik, berari eskaini dio liburu hau, bere familiari, kaiet oso pertsona garrantzitsua izan da niretzat, lagun bezala eta fixer bezala, edo itzultzaile, edo ez dakit nola azaldu, ez? Honen dela 20 urtetik ere ezagutzen dut, Jabaleako errefuxiatua da, espainolez perfecto egiten duena, familia daukalako Malagan, eta Gazan egon naizen bakoitzean berarekin egin dut lan, ez? Zoritxarrez,
urriaren 7ko gerraren ostean ez daukagu sartzeko aukerarik, eta berarekin ere lan egin dut, baina era telematikoan esango genuke, ez? COVID garaian bezala, dena WhatsAppez, telefonoz, mesuz, azkenean mirari bat izan da, baina bai, lanean gaude eta kontaktuan gaude egunero. Bueno, ilusio berezia egin zaigun segia da, bai pasan ostegunero egiten dugun dialogatu horretan, hitz egin genuen hasi zinenean gazako menuari buruz, eta hitz egiten zen egun zure gazako lagun bati buruz, baina zenuen izena esaten, claro. Eta liburua irakurtzerakoan esan genuen. Hortxe dago, Kaiet Hamat. Bai, benetan gizon handia. Gizon handia, pertsona bezala ere oso handia, eta kazetari edo, kazetari, ez da kazetaria, ez? Baino, fixer bezala itzela. Osa, nik horrelako fixerrak zaintzen ditut, urre bezala, ez? Oso kontaktona, laneako oso tipo azkarra, ez da isiltzen, kontaktu asko, eta gazan mugitzeko, ezinbesteko pertsona niretzat. Bueno, liburu honetan argi diozu, hau ez da liburu objektibo bat, liburu zintzo bat baizik. Beharrezkoa zen hori azpimarratzea? Beti horrelako gatazka honetan bereziki, ez, lehen egunetik beti esaten dizue, zu pro hauzea edo pro beste aldekoa, ni Mikel Ayestaran naiz eta 20 urte naiz gazara joaten eta udan ere liburua. Gustatzen bazaizu irakurri eta bestela ez irakurri. Hori da, askatasun osoz, ez? Baina argi dago, ez? Argi dago nire liburua dela, eta argi dago ere, gatazka honetan dagoen ezberdintasuna ikusita, balantze bat izatea guztiz zinikoa izango litzateke, ez? Beraz, normalean, gatazka guztietan bezala, biktimen alde egon bartzara, kazetari bezala, ez? Eta pertsona bezala. Nola kontatzen da gerra bat bertan egon gabe? Oso gaizki. Zintasuna ikaragarria sentitzen dut egunero. Eta ez dakit zinismo punto bat edo behintzat sentitzen naiz, nola, ez dakit ez dut gerra sentitzen, ez? Aire naiz gerra bat kontatzen, baina lehen aldiz, azken 20 urte hauetan ez nago barruan. Eta hori ez zait gertatu. Beti aurkitu ditut bideak sartzeko, ez? Ez dakit, Afganistanen, Libian, Sirian, gatazka zikinenak izan dienak ere, beti egonda zerrikitu bat sartzeko, alde batekin edo bestekin, baina beti egonda bide bat, hemen ez. Hemen bakarrik Israeletik kontatzeko aukera dago. Ez dago beste aukerarik, Egiptoran ere ez da zer egin, Rafajera ere hurbiltzea ia ezinezkoa delako, kazetarientzat, eta Israelen ez dago problemarik lan egiteko, ez? Baina bakarrik kubritzen duzu alde bat. Beste aldea ezin dugu kubritu. Zer da Kleenex kazetaritza? Kleenex kazetaritza oso modan dago. Eta literaturan ere pasatzen da, jendea egiten du bidai bat, kobertura bat, eta liburu bat idazten du, eta esatezu, joder. Zemankorra. Ontzara 20 egun Ukrainan, eta liburu bat, ez? Zorionak, baina nik ez dut irakurriko. Kleenexa hori da, askotan jendea joaten da, behin, aterramendu maksimo ateratzeko, oso epe motzean, eta gero bueltatzen da etxea, eta ez da bueltatzen. Eta ekialde hurbilean behintzat, nire ustez, ekialde hurbila ulertzeko modu bakarra da bueltatzea. Bueltatu. Eta horretarako ezin duzu kazetaritza Kleenexa egin, ez? Hor behar duzu, askotan, erabili behar duzu, ez, Kleenex hori. Bestela, botatzen bai duzu lehenengoan, ja etzera bueltatuko edo begionez ez zaituzte onartuko. Beraz, behintzat Ayestaranek ez du horrelakorik egiten. Nik kontaktuak niretzat sakratuak dira, iturriak sakratuak dira, eta lagunak, benetan lagunak. Bueno, eta liburuan zehar kontatzen duzu gazara sartu zaren une bakoitza. Zergatik uste duzu oraingoan ez dituztela ateak zabaldu, ze erasoak egon direnean, eta horiek ere kontatzen dituzu liburuan, ateak zabaldu dira. 2024tik aurrera zergatik ez? Bueno, argi dago, ez? Hau ez da beste operazio bat. Hau mendekua da. Ez? Israelek ez zuen espero, Hamasek egin zuen erasoa, Hamasek ez zuen espero horrelako arrakasta izatea, arrakasta kakotxen artean, baina horrelako kolpe latza ematea ez zuten espero, baina gertatu zen. Ez usteko galanta, denontzat, ez? Israeletik hasita. Eta hortik aurrera, mendeku hau dago martxan, hemen ez dago lerro gorririk, eta noski, ez, kazetariak gazan egotea, ez da bat ere egokia Israelek duen planarako.
Gazara sartzen zaren momentu bakoitzean liburuan erezeko pasabideari buruz hitz egiten da. Bai, eta existitzen. Askotan, gune hori pasa duzu, baina sentsazioa dugu liburua irakurrita, leku hori ezberdina dela pasatzen duzun momentu bakoitzean. Bai. Nola da posible? Nola da posible, beti okerrera joaten zelako toki hori, ez? Irtetzen nintzen bakoitzean, pentsatzen, okerrera ez da jungo, okerrera ez du egingo. Eta beti bueltatzen nintzen da, okerrera endo. Baina, noraino, ez? Noraino eruko da zulo beltz honetan Gaza, ez? Nun dago amaiera, eta ez zegoen amairarik, ez? Eta horren ikusiko dugu zein den amaiera, ez dakigu ez dago garbi, ez? Baina une honetan behintzat mai gainean dagoen plan argi dago, ez? Gaza txikitu, erabateko txikizioa sortu eta palestinarrak kanporatu. Beraz, eretz ez da existitzen eta ez da beharrezkoa izango. Behin barruan egon da beti duzuru edo izan duzu sentsazio hori ies egiteko ateratzeko, nola dikotomia horretan mugitzen zara beti? Gu azkenean sartzen gara pasaporte batekin, baimen batekin, dirukin, eta enbajadaren laguntzara beti dago horrez, Jerusalemen eta Tel Aviven, beraz, atzerritarrak bezala, gu ez du arazorik irtetzeko Gazatik. Naiz eta azkenengo operazioetan ere, 2008an, 2012an eta 2014an, beti irtetzeko aukera zegoen guretzat. Ez. Momentu kritikoetan ere, beti zegoen ate bat irtetzeko. Orain, zoritxarrez ez dago ate bat sartzeko. Hori da gure arazoa orain. Bada, oso indartsua iruditu zaidan argazki bat, da, Gazako zerrendatik ateratzen zarenean, nola bizi duzun, ez, Israelera iritsi eta bertan normaltasun, baina normaltasun muturrekoa ikustea. Jendeak kanpotik ez du hori ikusten, pentsatzen du Gaza dela toki bat, ez dakit nun espazio erdian, ez, hortxe galduta, ez. Gazatik 20 minutura, Askelon dago, eta Askelonen, erabateko normaltasuna dago, esan ez du, tabernak, jatetxeak, eta handik ordu betera, Tel Aviv. Tel Aviven, gauero parranda dago, diskotekak irekita, teknoa entzuteko oso garito onak, ondartzak beteta daude, egunero, oso guraldi ona dagoelako, itxurazko normaltasuna, ez? Baina, claro, ni 8 urte eman ditut Jerusalemen eta Israelen, Israelgo estatuan bizitzen, eta arazoa da beti hori itxurazko normaltasun horretan bizitzen ohitu direla, ez? Baina ez da reala. Hor dago arazo bat eta arazo oso potoloa, eta arazoa da okupazioa. Eta pixkat gerturatzen baldin bazea, pixkat ez dakit kentzen baldin badezu lehen teloi hori, berehala saltzen da, ez? Ari dira etxea garbitzen, porkeria jartzen sofazpian, baina porkeria hortxe dago, ez da desagertu. Eta hori desagertu arte, arazoa konpondu aurretik, arazoa hor egongo da. Liburuan Gazaren historiaren errepasoa egiten duzu, errepaso historikoa, errepaso kronologikoa, eta beharrezkoa da, ze Gazari buruzari garenean, askok gatazka honen hasiera ez, Bigarren Mundu Gerraren amaieran kokatzen dute, baina askoz lehenago sortutako zerbait da. 3000 urte. Toki mitikoa da. Bidaiari bezala bentsateki alde hurbilean, Gaza toki historikoa da, ez? Da Mediterraneoa joateko portua, itsasportua, eta basamorturan sartzeko atea. Beraz, Egiptoarrek ere ezagutzen zuten, faraoiek ere ezagutzen zuten, garai hartatik antxe dago. Jerusalemekin batera esango nuke toki historikoenetako bat dela, ez? Zonalde honetan, ez? Gero noski da, Damasko, Giza, Kairo, horrelako tokiekin batera, ez? Baina beti, mapa zaharretan beti esaltzen da Gaza, ez da, orain gaur egun, albistegietan dago beti, Hamasen koetengatik edo Israelek egiten dituen bombardeketengatik, ez? Baina ez, esan duzun bezala, alde historikoa oso garrantzitsua da, eta niretzat, bidaiari bezala, beti izan da toki oso emblematikoa. Bereziki Gaza hiria, ez? Gero, Israel sortu zenean, orduan sortu zen, gaur egun ezagutzen dugun, franja de Gaza, ez? Esaten den hori, esparru hori, berria da, hori bai, baina Gaza hiria ondela 3000 urtetik hortxe dago, ez? Eta oso pisu historiko ikaragarria izan du, eta liburuan hori niretzat ere oso garrantzitsua zen, ez? Pixkat azpimarratzea, hori, ze pisua duen Gazak zona honetan,
eta nola hortik pasatu dira, egiptoarrak, asirioak, mamelukoak, erromatarrak, ezakit zenbat jende pasatu da, zenbat borroka izan diren, eta beti hortxe egon direla, ez? Resistitzen. Eta orain bezala, ez? Antxe daude, bai. Badakigu sekulako aldea dagoela, ez? Israel eta Hamasen artean, baina, bueno, hortxe daude erdian, ez? Palestinarrak aguantatzen. Zeure hitzetan, Britaniar agindupean Gazak bizitako 2 hamarkadak izan ziren ondoren lertuko zen gatazkaren ernamuina nolabait. Hori esplikatzen duzu liburuan. Bai. Hor, egoera lasaia zegoen, baina itxurazko lasaitasuna zen beste behin ere, eta gero ikusi dugu zer gertatu den. Israel sortu zenetik, Israel sortu zen momentuan, milak errefuxiatu heldu zirela, eta Gaza nauski aldatu zen, ez? Eta gazatarrek hasieran ez zituzten ondo onartu, errefuxiatu hauek. Esaten, hauek, jendea landa eremuetatik etorritako milaka lagun heldu ziren, oso epe motzean, eta noski Gaza oso aldatu zen, ez? Hankaz gora jarri zen Gaza, baina, gaur egun ja, claro, poliki joan ziren, ez zegoen beste aukerarik, ez? Gerrak eragindako desplazamento indarrez egindako desplazamento izan zelako, eta gero ikusi dugu zer pasatu den, ez? 2 hamarkada horiek pasatuta, heldu da, lehertu da egoera, ez? Eta Israel sortu denetik Gaza izan da beti buruko min itzela Israelgo agintarientzat, beti. Osloko hitzarmenari buruz asko hitz egin da, bakea orduan gertu egontzela diote, baina Kaiedek oso argi dauka, Palestinaren 178 saldu zuten, Oslok zapuztu zuen gure borroka. Bai, gaur egun dagoen egoera Osloren ondorioa da, ez? Oslok ez du ezer honik ekarri Palestinarentzat. Emaitzak ikusita, argi dago. Kaiedek normalean pertsona finena horrelako pronostikoak egiten, bere momentuan esan zuen, ni orduan ez nuen ezagutzen, baina argi dago, ez? Argi dago ondo usain duzuela, ez? Mugimendu hori, eta Israelek oso ondo negoziatu zuela. Gazaren historia xehetzen zoaz liburuan, saltoka zoaz, urtetan atzera, gero aurrera, Euskal Herrira ere etortzen zara, familiari buruz hitz egiten duzu, eta liburuan badaude, azpimarratu ditugun esaldi asko, baina horien artean daude, Palestinarrek ezin dute tragedia bat barneratu dagoeneko hurrengoan daudelako, marra gorririk ez duen gatazka da, Gaza ez da gainerako lekuak bezala, hemen bakea 2 gerren artean gertatzen den tartea da. Hori oso garrantzitsua da, liburua ulertzeko, ulertu egin behar da, Mikel Ayestaran Gazan egon dela, ez bakarrik gerra garaian, baizik eta gerra tarte horretan, ez? Eta tarte horiek dira benetan une politak, ez? Armak isilik daudenean, orduan aukera zegoen Gazara joateko, bidaiatzeko, jatetxeak ikusteko, hotelak probatzeko, jendea ezagutzeko, liburutegiak, izozkiak probatzen. Izozkiak garrantzia dute ere, liburu hontan. Noski, bizimodu, jendeak ez du pentsatzen bizimodu normal bat zegoela, eta bazegoen, bizimodu normal bat zegoen. Gertatzen dela, urriaren 7 Palestinarrek dena galdu dutela, ez? Horregatik, askotan Hamaseko agintariekin edo alde politikoarekin hitz egiten dudanean, eta oraindik esaten dute, urriaren 7 garaipena, agian Hamasentzat garaipena izan zen, baina Palestinarrek dena galdu dute. Dena. Hamas aipatzen zenuen, eta Hamasi buruz ere liburuan asko hitz egiten da, Hamas Gazako etxe bakoitzen jaiotzen dela azaltzen duzu, oso txikitatik hasten dela transmisioa, ideia hori hobeto azaltzea gustatuko litzaidake, ze oso argigarria da. Ez da erreza transmititzea hori. Ez da erreza. Hamas oso barneratuta dago gizartean. Oso barneratuta. Eta ez da atzoko asuntoa, ez dakit orain dela 25 urte, benetan hasi ziren lan sakona egiten, etxez etxe eta sekulako emaitza lortu dute, ez? Alde batetik, sekulako armada lortu dutelako, ez? Milaka miliziano lortu dituztelako, eta beste aldetik ere, pentsamenduaren aldetik, oso barneratuta dagoelako, eta une honetan nire dudari gabe, Palestinarren artean dagoen fakziori popularrena da. Hori ez dut dudatan jartzen, ez? Baina, benetan azaltzea zer den Hamas eta nola lortu dute arrakasta hori, eta hori zaila da. Zaila da. Ez dakit, askotan hori ere sensazioak dira, ez?
ezakitu zaintzen den gauza bat da, ez? Baino Hamas oso indartsua da, agian Israelek lortuko du mugimendu bezala Hamas buruzagia kanporatzea, baino islam politikoa luzerako egongo da Palestinan, ez dut uste desagertu, ez dut uste, seguru, ez dela desagertuko. Eta aldeak alderatzen direnean ere zuk azpimarratzen duzu ez, gerraren eraginak ezin dira inolaz ere alderatu esiaren bi aldeetan, eta bi aldeak berdintzeko egin daiteken edozein saiakera manipulazio hutsa da. Bai, manipulazioa. Ez dakit ezin da alderatu. Da, lehen esan dugu tela iberana, ez? Ordu beteko distantzia, erabateko bitxurazko normaltasuna dago, eta Gazan, badakigu ze irudiak dauden, eta zen olako egoera dagoen, eta zen jende hiltzen da egunero, ez? Ezin da alderatu, eta horregatik askotan gure lana ez da nahikoa izaten. Gu azaltzen dugu Gazan dagoen egoera, dokumentalak daude, sekulako reportaiak, lan fotografikoak, Instagrameko seria, bestea, bla, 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 baina bertan izan arte, eta ikusi arte, ezin da, jamasekin bezala, hori ezin da azaldu, hori benetan bertatik ikusi egin behar da, eta sentitu egin behar da, ez? Eta zoritxarrez, orain ez du aukera hori. 8.000 galdera utziko geratuko zaizkit egin gabe, baina badira, elkarrezketa bukatzeko genei dizkizudan galdera batzuk, eta galdera hauek gainera ziran nereak, Ane eta Telmoren galderak dira, iruditu zaizkidalako egin beharreko galderak horiek dira, zure seme-alabak zure egin zizkizutenak. Liburuan kontatzen duzu momentu hortan zeintzuk ziren erantzunak, baina behar bada hemen dena hain azkardoan ez, erantzunak orain ezberdinak izango direnez, lehenengo galdera da. Noiz amaituko da? Noiz amaituko da Gazako gerra? Gazako gerra ez da amaituko. Ez okupazioa amaitu arte, gerra hori ez da amaituko. Ez Gazan, ez Jordanian, ez da amaituko, ez. Beraz, agian bukatuko da orain dagoen, indarrean dagoen mendeku hau, baina gerra ez da amaituko. Kaiet bizirik aterako da? Oso zaila. Pentsatzen du baietz. Ez tipo buru gorra delako eta beti ondo mugitzen delako, ez? Baino ez dago bere eskuetan. Asuntua da, orain gaur egun bombardaketak aleatorioak direla, beraz, loteri bada. Ni pentsatzen dut eta pentsatzen dut baiet, zirtengo dela. Baina pentsatzen dut errezago izango dela Kaiet Miramonen ikustea Gazan baino. Zergatik ez da gelditzen Israel? Mendekua delako, ez? Mendeku delako eta pertsona badagoelako atzetik, Benjamin Netanyahu benetan haserre dagoen pertsona badela, eta garai honetan, Trumpen eta Putinen garai honetan, Netanyahu maixua da. Berak, bere helburu bakarra zen, historia pasatzea, Israelgo lehen, epe luzeena eman duen lehen ministroa izan dena Israelen, ez? Hori zen bere helburu bakarra, ez? Eta orain egongo da historian, eta izango da, urriaren 7 lehen ministroa zen agintaria bezala pasatuko da historia, eta hori Netanyahuk ez du barkatzen. Eta azkeneko galdera zakit Anek edo Telmok egin zuen, baina zer egingo dute palestinarrek? Eutxi eta muguruzak esatu duen bezala, superbizi. Ez dakit bizirik irautea bakarrik ja iruditzen zait mirari bat. Eta hor bada, ez, Kaiedek Facebooken esan zuen esaldi bat oso ona dela, ez? Zer esan nahi du amore matea, ez dakit, palestinarran, ez? Claro, bai. Bereziki gazatarrak, ez? Baita Cisjordanean gauza bera, ez? Baina, Gazan pairatu dutena, aigea beti pentsatzen urriaren 7 hasi zela hemen arazoa, baina azken hamarkada hauek izan dira benetan odoltsuak. Mikel, gogoratuko dugu, Historias de Gaza argitaratu berri da, eskerrik asko gurera etortzeagatik eta jarraituko dugu hitz egiten. Plazera handia, eskerrik asko.